Bai. Igual jaitsi pizkatxo bat. A ver, Bai. Bai, epa. Igual Bai, pizkat bat. kaixo. Bai, orain, nobeten zuten da horrela. Bai, Bai, Eroso zaudete. bai. ez dizugu buruko minen diri jarriko. Vale, horrela. kaixo. Ados, horrela? Horrela ondo? Vale. Ados? Vale, emango diogu hasiera gaur arratsaldeko topaketa honi. Eta, bueno, hasteko eskerrak ematea, gaurkoan Amurriora bertaratu zareten lagun guztioi, islariei eta Amurrioko Gazte Asanbladari, espazioa eta etxea usteagatik. Eta, gainera asteburu honetan agenda bizia zegoen, eta, islariak lotzea eta nahiko zaila egin zaigu, eta azken unera arte inkognitekin ibili garen arren. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilutik topaketa hau bultzatu nahi genuen, eskualdeko gazteok euskararen inguruan mintzatu gaitezen hasteko, eta pizkate gogoeta egiteko, esperientzia desberdinak partekatzeko, horretarako gaurkoan 3 gonbidatu desberdin ekarri ditugu gurera, eta ikusteko eskualdean honen ondoren edo honekin batera zerbait pisterik dagoen edo zer egingo dugun edo ea guri benetan boste axola digun. Orduan, pizkate azaltzeko gaur arratsaldeko menua zelako izango den, lehenik eta behin izango dugu solasaldia, horretarako 3 gonbidatu ditugu, orain aurkeztuko ditudanak, eta horren ondoren izango du pizkat mahai ingurua bertaratutako lagun guztien artean, eta amaitzeko izango dugu txikiren saioa. Eta, hasiera emateko, gaurkoan gurekin daukagu alde batetik Aritz Landeta Treceño, berak proiektuko kidea daukagu, eta orain azalduko digu zertan datzen. Baitere, Sugoi Etxarri Zabaleta, eta bera Euskal Herrian Euskarazeko kidea da, eta gero Mikel Saetxebarria Lafuente. Eta, Geruzak proiektutik hurbildu zaigu, zertan ari diren azaltzeko. Eta, emango diogu hasiera edo izotza apurtzen hasteko, lehenengo galdera Aritzentzako izango da. Eta, ez dakite azaldu aldi guzun klak proiektua edo ekimena zertan datzan, edo gako batzuk eman. Bai, berez klakek baitu bi abizen, ez? Batzutan jartzen dugu gazte komunikazio proiektua eta bestea gazte ahotsa, ez? Eta abizen horietatik, ailegatzen gara imaginatzera gutxi gora bera zertan datzan proiektuak, ez? Helburua da gazteon bozgorailu izatea, batez ere gure bizitza asko markatzen duen, gaur egun gure bizitza asko markatzen duen esparru digital batean, eta batez ere hori egitea bitartekotzarik gabe, inolako bitartekotzarik gabe, hau da gazte proiektu bat, gazteok egina eta gazteontzat egina. Eta hori da helburu nagusietako bat. Gainera, euskera hutsean egiten dugun proiektua da, batez ere nahi dugulako nolabait arnasgune digital bat sortu, eta hori da ere beste helburuetako bat. Eta gero ere, planteatzen dugu helburu politizatzaile bat edo, ez? Nahi dugu ere gure proiektuaren barruan, nolabait ikuspegi kritiko bat ekarri, guk ere gure burua ikusten dugu eragile sozial bezala edo herri mugimenduaren parte bezala, eta horregatik saiatzen gara bultzatzen herri mugimenduko eragile ezberdinekin elkarlana, eta hau ere islatuta agertzea gure edukietan, ez? Eta apur bat horiek dira gako nagusiak. Gero guk jarduna hasi genuen 2021 batean, bazeuden aurrekari batzuk, ez? Topatu.eus, gazte sarea, eta bar, eta apur bat ideia horretatik planteatzen zen zer guztiz berria egitea garaietara egokituko zena. Eta 2021 batean hasi zen jarduna, podcast formatuan. Bakarrik entzun alzen podcast formatuan. Horre eduki ezberdinak lantzen ziren, aktualitatearen ingurukoak, eta bar.
Eta ja bigarren denboraldiari begira, egin zen jauzi kualitatibo bat, irudira pasa ginen eta batez ere sare sozialetara, eta bueno, hor ja nolabait edukia diversifikatu genuen, lehen programa bakarra geneukan, astero ateratzen zena, eta pasa ginen, eduki ezberdinak edukitzera, klaketa, kultur esparruan dabiltzan bai talde eta abarren erakusleio izateko sortu zena, Kabala podcasta igual entzutetsuena izan dena, eta beste zenbait, kultur gomendioak, musika gomendioak eta bar, eta aktualitatearen inguruko ere beste zenbait gauza. Eta orain ja laugarren denboraldiari begira da beste jauzi bat ematea, ez? Eta klakek funtzionatzen du lan voluntarioaren bidez, militanten bidez. Orain gaude dozena bat inguru lantaldean, eta beste gabe norbait animatzen bada, norbaitek interesa badauka bertan parte hartzera, supongo eragile guztietan bezala, hemen ere ateak irekita dituzue. Eta hori. Zoragarri. Orduan, momentu zibilbide motza, baina badauzka erronkak aurrera begira ere. Orduan, orain bigarren galdera Zugoirentzako da. Euskal Herrian euskaraz, eragile ezaguna da euskalgintzan, ibilbide luzea duelako, eta berriki jardunaldiak egin dituzue. Orduan, ez dakit, sesuku atera duzuen jardunaldi horietatik, edo horrengakoren bat aipatzerik zenuken? Bai. Piskat igual, komenida kokatzea Euskal Herrien euskaraz bera ere ze momentutan dago, ez? 44 urte bete ditu aurten, justo azaroaren lauean gainera. Eta eragile historiko guztia bezala, bere gora berak izan dituzte, ez? Osea, izan ditu. Eta EH-ren kasuan, nahiko momentu bajuti gatoz, ez? Eta pandemia garaia aprobetxatu da, barne hausnarketa batzuk egiteko, eta aspalditik, edo, urte desenteetan esan dugun jauzi berri hori, ez? Euskalgintzak eta hizkuntza politikek behar duten jauzi horren aurrean, edo euskalduntze olatu berri horren aurrean, EHek ze posizio hartu behar duen erabakitzen, ez? Astindu prozesu horretan, hartu den erabakietako bat izan da eragile independentista dugula, ez? Eta hori, bigarren mailako izate horri usteko estatu propioa beharrezkoa dugula, eta hori lortzen ez dugun bitartean jarraituko dugula, indartsuago daulago, baina beti bigarren mailako izaten, ez? Eta orduan bide horretan ezinbestekoa dugula alduntze bat, euskaldunok alduntzea. Alduntze hori izango dela kontzientziazio edo kontzientzia berpizte baten bidez, eta horretarako kaleak berreskuratu behar ditugula. Eta kaleko tasuna berreskuratu behar dugula, ez? Piskat, instituzionalizazio hori aipatzen da, baina nire ustez ez da instituzionalizazioa, baizik eta kalearen galtze bat. Hori da lehenengo ideia. Igual luzatzen egin naiz, baina, gero bigarrena izango litzateke euskalgintza gainontzeko borroka emantzipatzaileekin loturak, aliantzak landu beharra dituela, elkar indartzeko, elkar baita ere ikusteko zapalkuntza ardatz ezberdinek zer duten komunean, zer ez, eta pixkat hortik konplizitate batzuk landu behar ditugula eta konfiantza bat, eta hori egonez hasi behar garela, ez, elkartuz egonez, eta hori da igual pixkat hartu dugun etxeko lanetako bat, baita ere. Eta hori, pixkat intersekzionalitateen bide hori lantzen hasi behar garela. Eta hirugarren ondorioa izango litzateke euskalduntze olatu berri horren aurrean gazteak beharrezkoa garela, motor garrantzitsua garela, eta gazte ikuspegi hori hartu behar duela euskalgintzak, eta badaude sintoma positibo batzuk, ez, gazte euskaltzaren sarearen sorrera, EH-en bertan taldea guztiz berritu da eta gaztea gaude, ehuneko ehunean, beste eragile batzuetan ere erreleboa ematen ari da, eta hor aukera badugu, eta gazteen inguruan behar dela
egoera errealaren, euskaren egoera errealaren kontzientziaren hartze bat, ez? Ze oso urruti dugu errealitatea, osea ez gara konstiente, gero aipatuko ditut gauza batzu, baina ez gara konstiente Euskal Herrian 50% bakarri dagoela de ereduan gaudenen artean 40% euskaldundu gabe ateratzen dela, osea, Euskal Herrian 60% pikoak ez dakiela euskeraz, osea, eta bizkat egoera erreala zein den kontzientzia hartzea, horien kausen inguruan politizatzea, eta borrokak piztea klabe berrietan, ez? Osea, bizkat klabe eguneratuetan, narratiba eguneratuekin, eta hor klabetako bada eskola burbuila bat dela. Eskola burbuila bada, eta horren kontzientzia hartzea ez da bakarrik euskalgintzaren erronka, baizik eta borroka guztietan. Nik uste dut ze badago joera arriskutsu bat ematen nahiena, ez? Institutuetan eta bar, dela gaztek lotzea autoritatea eta araua zuzentasun aurrerakoi horrekin, ez? Euskeraz egin behar da, ez? Feminismoa bultzatu behar da, eta lotzea hori gainditu beharrekoarekin, ez? Eta orduan, pixkat hor badugu baita ere beste erronka bat. Barkatu luzatzeatik. Ez primeran, hirugarren galdera, Mikel Sarentzat, feminismoa, soziolinguistika, kultura eta pentsamendua gazteen artean sozializatzeko ikusentzunezkoen sorta plazaratzen zabiltzate, horrela dio Geruza proiektuaren aurkezpen webguneak. Orduan, ze ideia indartzu hauek nola garatzen zabiltzate edo nola ematen diezue forma egunerokoan edo? Vale. Lehenik eta behin eskerrik asko espazionetara gonbidatzagatik, eta gero pixkat hori. Ni ere bai markatu behar dut, natorrela Geruzakeko parte hartzaile bezala, eta hortik egingo dudala ere bai ekarpena. Hori, Geruzak ditu markatuta hainbat helburu edo hainbat ibilbide espazio horretan eta grabaketa horietan gauzatzeko eta aurrera eramateko. Eta horra egiten duguna edo egin izan duguna orain arte izan dira eztabaida espazio batzuk ireki gure artean, hor bai saiatzen dela, ez? Eztabaida espazio horiek seguruak izaten edo ahalik eta seguruenak izaten, baldintza batzuk ateratzeko eta ondorio batzuk ateratzeko. Eta gero ateratzen diren hausnarketetatik egiten da hori autokritika ariketa bat eta ere bai digeritze ariketa bat. Ez da soilik esertzea hemen hitz egitea gure artean eta bakoitzak bere puntuak botatzea, baizik entzutea ere bai ondokoa beste ideiak hori hartu autokritikarako baliatu eta ere bai digeritze bat ematea gerora begira. Eta hori ematen da, gehien bat hori ateratzen denean bideoa edo ez ikusentzunezko hori zuk ere ikusteko, markatzeko ea esan duzunean zauden edo aldatzen zaren ez, hori ere bai ikasten duzu espazio hauetan. Gero, hori da ariketa bat ere bai, elkartzen zara eta gorpuzten dituzu zure zapalkuntzak, zure minak, zure bizipenak eta egiten duzu konpartitza. Eta hori ere bai da, egin behar zaila ditortza, horrelako espazioak sortzeagatik beharrezkoak direlako eta ere bai zaila delako batzutan hainbeste bilustea eta hainbeste gorpuztea ez, kamera baten aurrean eta jakinda gero ikusentzunezko hori zabalduko dela gugandik haratago. Eta gero proiektua eta espazioa dela euskaratik eta euskara sortuta. Eta hori da pixkat Geruzakek egiten duena. Zoragarri, orain ja 3 proiektu eta esperientzia hauek ezagututa, hasiko gara galderak denontzako luzatzen. Eta, zein ikusten duzue dela oraintze bertan
bueno, ikusmeran dituzuen erronkak, ez? Osea, proiektu edo espazio bakoitzak buruan dituzuen erronkak eta aurrera begirakoak. Hasi nahi duena edo... Jorrituko dugu apurtxoa dointzat ordena. Eta beste gabe, bueno, guk berez argi dugu, egungo gazteontzat sare sozialak direla pues bai tresna garrantzitsu bat eta baita ere nolabait bizileku ordatu bat dago, ez? Bataz beste pasatzen ditugu 5 eta 6 ordu artean mugikorrari begira. Eta, zentzu horretan, bertan nagusitzen diren ahotsek eta ulertzen dugu gu ez gaituztela ordezkatzen. Eta gainera, esparru hauek nagusiki erdaldunak izaten dira, ez? Orduan, hor gure helburu nagusitako bat nolabait ere presentzia hori bermatzea, bai presentzia euskalduna, bai gazte presentzia eta bai nolabait ideia politiko zehatz batzuk izango dituena. Horregatik ikusten dugu gure proiektu propioaren beharra, lehen esan dugun bezala, nolabaiteko autonomia izango duena mass mediako proiektuetatik eta makroproiektu komunikatiboetatik. Eta, ikusten dugulako ere badaudela beste eredu batzuk, ez askotan gazteriarentzat egiten direla gauza asko, baina ikusten direlako gazteak nolabait merkatu nitxo bat bezala, eta ez guk egiten dugulako eta guretzat egiten dugulako. Eta horregatik jartzen dugu balioan ere gure lana. Erronka nagusia da Euskal Herriko gazteriarentzat norabide horretan jardungo duen referentzia digitala izango duen eragile bat sortzea. Batez ere. Hautsi dezakegu ordena, ez? Hau ere, beste behin, pixkat, en parte bada, EHek bere astindu prozesu hortan egin duen hausnarketaren ondorio, baina baita ere, ideiak aukeratu behar dienez, baita ere, sartzen da pixkan ere subjetibitatea hemen, Baina, erronka nagusia esango genuke, ez? Dela euskararen aldeko mugimendu guztia pixkat Euskararen Errepublikari begira jartzea, ez? Horren beharra sozializatzea, aliantzak bilatzea, edukiz janztea beste eragile batzuekin batera, ez? Euskararen Errepublika baita ere izan behar da, beste abizen batzuk edo beste izen batzuk izan behar ditu baita ere. Horrekin batera, edo horrera bidean, tokian toki, eta eremuz eremu alik eta borroka gehien piztea. Non dauden baldintzak Euskararen aldeko borroka bat sortzeko hori piztea, laguntzea, eta hor akuilulana egitea. Eta hor, Euskararen aldeko borrokak ere ulertzen ditugu horien parte eremu euskaldunak sortzea. Eta hori da pixkat orain ikusten dugun Iñaki Jurrebasok egin duen ikerketa oinarrituta baita ere ez, ze garrantzitsua den euskaldunok trinkotzea eta ukitza espazioak gure hizkuntzan hitz egiteko lasai ez, arnasteko. Egon gara orain arte pentsatuz ezagutza maila ona genuela eta erabilera zela motivazioaren bidez bultzatu beharreko zerbait, eta hori importantea da, baina ez gara konturatu espazio gutxi ditugula euskaraz hitz egiteko, ez? Orduan, espazioak sortzea ere izan behar da horren parte importante bat. Eta espazioak sortu, irabazi, baita ere sarean, eta tokiko borrokak piztu baita ere sarean. Ikustea baita ere, ez espazio fisiko kaleko edo lantokietako edo ikastetxetako eremuak, baizik eta baita ere sareko espazio horiek. Gero, hirugarrena izango litzateke, gazteak euskararen borrokara batzeko eta gazteetasunetik euskararen borroka bultzatzeko bideak bultzatzea. Eta hor, gazte euskaltzaren sarea izan da pixkat faktore sorpresa ez, EHek hausnarketa hauek egin zituenan oraindik ez zegoen eta hori zen erronka nagusi bat eta gero sortu da modu espontaneo batean. Orduan hori laguntzea eta tresnak ematea baita ere hori politizatzeko eta indartzeko.
Eta azkena izango litzateke euskal gintzaren barruan, ez, adostasunak bilatzen laguntzea, adostasun zabalak, eragin gaitasuna handitzeko, eta hor esango nuke baita ere ikuspegi, falta zaigula estrategia bateratuak eta horien gainean lan egitea, ez? Adostasun sozial zabalen kontua badaramatza urte batzuk lantzen, baina gero adostasun sozial horiek ez badira materializatzen, ez badira ematen aurrera, arazoa dugu. Orduan, eta orain adibidez hezkuntza legearekin ikusten ari gara, ez? Badago hor, adostasun sozial oso zabal bat, baina gero, beste ez dakizen bat urtetarako aterakoen legea, ez baldin bada norabide hortan, berpentsatu behar dugu adostasun sozial horien nahikotasuna eta nola egiten ari garen eta ze ondorio duen hori ez betetzeak. Orduan, estrategia bateratuak bultzatzea euskalgintzaren barruan. Vale. Nik hemen hori, Gerozak proiektuan bai markatzen ditut, edo markatzen dira bi erronka. Gero egia da, proiektu honetan bakoitzak ere bai jartzen dituela erronka individualak eta erronka propioak, baina orokorrean da alde batetik. Gaur egun pilpilan dauden gaiak euskaratik sozializatzea, ez? Eta Euskal Herrira zabaltzea, beste jende batek ere bai entzuteko, hausnartzeko eta kontsumitzeko. Eta gero ere bai beste erronketako bat da, erreferente gisa agertzea hezkuntza espazioetan. Hor egiten dena edo beti esaten dena da egokia dela eta behar dela hezkuntza espazioetan erreferenteak hori jarraitzeko edo behintzat gauza batzuk planteatzeko etorkizunera begira. Eta hori ere bai bada erronka bat, ikusten zelako beharra erreferente euskaldun eta helburu batzuekin sortzeko. Eta gero ja hori individualak agian gehiago hori nola gorpuzten duzun, ze gai eramaten dituzun, ze bizipen, ze sujetu ze sujeturekin agertuko zaren, eta nola nola adierazten zaren Euskal Herriaren jendartearen aurrean, pixkat hortik. Ederto, orain aurrera begirakoak mai gainean, pixkat norbera datorren tokira begira jarriko gara, eta pixkat, hemen holtzan daukagu Nafarroa, Bizkaia, eta Arabatik etorritako, islariak, orduan, orain galdetuko izu eta berre zelan dagoen kontua zuen inguruetan, edo zelan, zelakoa den errealitatea. Nik esan behar dut, natorrela Nafarroatik, baina, jaiotzez, Nafarroako, Euskaren erdigunetik natorrez. Askotan ikustena Nafarroa bazterra bezala, eta Nafarroa osoa ez da bazterra. Nik uste dut hori ere hautsi behar dugula, iruko hori ez, EAE Nafarroa iparraldea. Ni nator Euskaren erdigunetik, naizta bizi naizen Iruñean, bazterra dela, eta ezagutzen dut Iruñetik berakoa baita ere, lan egin izan dudalako, eta hola. Orduan ikusten dut, alde guztitan orokorran egoera dela aurreko zikloak eman duenaren eman ditun azken fruitua jasotzen ari garela edo ez. Eta ikusten dugula hori ari dela bukatzen, ez? Eta falta zaigula txispa berria, falta zaigula ja ez digula balio orain artekoak, eta ari garela asmatzen saiatzen hurrengo ziklorako narratibak, diskurtsoak, praktikak eta bar bilatzen. Orduan, motibatzaileak ez dira nahiko indartsuak, ezagutza maila kalitatea
gazten artean ez da ona, osea, kenduta oso herri konkretutan dagon naturaltasun eta unerokoa euskaraz den leku gutxi horietan kenduta. Gerozta zailtasun gehiago ditugu euskaraz suelto aritzeko eta kaleko hizkera izateko oraindik gehiago. Eta erreferenteak hori baita ere lotuta dago, ez? Erreferente falta, hori, euskarazko referente falta. Eta orduan horrek ekartzen duena, baita hizkuntza baliabideak ez zeukitzea. Eta gauza graziosoak gazteleraz esan behar izatea, eta barrez. Eta hor badago baita ere, faktore importante bat dela ETV-ko belaunaldi batetik pasagarela YouTube, TikTok eta Twitch eta barreko belaunaldi batera oso denbora gutxian, ez? Eta oraindik ezin dugu jakin horrez ondorio edukiko ditun. Baina guk, dauzkagun zailtasun guzti horiek ditugunak gara EITB-ren belaunaldikoak, ez? Gure marrazki bizion guztiak euskaraz ikusten genituen, orduan orain guztia edo gehiena gazteleraz jaso duten horiek, gazteleraz frantsesez jaso duten horiek, ez dakigu nola, ez? Erantzungo duten. Hori orokorrean, eta gero, bereiziko nuke ingurune militanteak, ez? Eta hor, ezberdina da, jende militantea, aktiboa, eta hor ikusten dut, badagola narratiba, motivazio, munduaren ikuspegi orokor, ez? Zentzu oso baten barruan euskararen gaia sartzeko zailtasunak, ez dakigu zergatik hitz egin behar dugun euskeraz, bai, baina ez dugu oso argi. Eta orduan erantzun behar zaio galdera horri, eta behar diogu erantzuna galdera horri, ez? Zentzu politiko batean, zergatik zertarako den garrantzitsua euskaraz bizitzea. Eta hor, ikusten diren sintomak dira, ez? Horren zalantzen ondorioz, komunikazio, nik Iruñe herrian adibidez, nahiz eta gerozta euskaldunagoa izan printzipioz, eta nahiko modu azkarrean euskaldundu den. Lehen adibidez manietako leloak, kartelak, asambladak euskaldunagoak ziren gaur egun baino, ez? Eta, baude sintoma batzuk, kanpora begira ikusten dienak, hori ikustarazten dutenak. Eta gero orokorrean, despolitizazioak eta individualismoak kriston paper importanta jokatzuten ikustut, ez du gure burua ikusten talde bezala, baizik eta norbanako bezala eta punto, ez? Kenduta pertsona militante honok, baina guk ere, guri ere eragiten digu ze horrek, ez? Munduaren ikuspegi horrek. Eta hor, uste dut, individualismo, despolitizazio horrek eramaten gaitula fascismorantz, eta hor ikusten da, ez? Institutoetan eta ze joera, ze diskurtso indartzen ari diren, eta mutil kuadrietan, adibidez, eta uste dut horre euskara izan daitekeela klabea, ez? Ze mutil gazte kuadriak agian sexu, genero ardatzetan bere burua ikuste dute dominante, langile ardatzan, baita ere uste dut politizazioa falta dela, ez? Berdin, baina badagonez akomodazio bat, hori ere bilakaerak lagunduko du hori politizatzen seguraski, baina euskararen arloan hor lortzen badugu asmatzen politizazio bat, neutralizatu daiteke baita ere joera hori, ez? Eta Euskal Herrian badugu bentaja hori politizatuz gero ongi, baita ere buelta ematen altzaiola edo beste, ez? Indartu dezakegula joera aurrerakoi, eraldatzaile, iraultzaile hori. Eta orduan, hori, pixka lehen aipatu den burbuilaren ideia hori gainditza ustut oso importantea dela, ikustaraztea gazteei eta gazteok gure artean sozializatzea bizi ditugun burbuila horiek direla erresistentzia espazioak, baina errealitatea, munduko errealitatea zein den, ez? Eta zeintzu dien joerak. Eta horregatik dain importantea politizazioa eta errealitatearen ezagutza zientifikoa, zein den errealitatea, ez?
propaganda eta kanpo itxura eta uste hoien gainetik, zein den errealitate gordina. Eta hori, ustut, hortik joan behar dela pixkat. Ze zapalkuntzak daude gerozta kamuflatuagoak. Bueno, gure inguruan, ni nator Uribe kostatik, Bizkaiko kostatetik, Bilbo metropolitarretik, eta, bueno, pues gure herriko testu ingurua da por bat, badaudela kultura elkarte batzuk nahiko indartsuak, bai du ere bi euskara elkarte, egia da, nahiko udalarekin harremanetan ibiltzen direla, eta apur bat badagoela, apur bat proiektu batzuk, ja historikoki asko funtzionatu dutenak eta horretara dedikatzen direnak, eta gero, badaude batez ere elkarte batzuk kultur programak ateratzen dituztenak eta kultur eskaintza egiten dutenak, nahiko potentea direnak, Asebarri kultur elkartea daukau, gero ere herrikoaren bueltan abian kultur elkartea, Bentaranoa elkartea ere, baditugu hor batzuk. Kontua, hauek ze bateraino, hauek ze ez dakigu ere oso urru nahi gatzen diren, badaukate referentzialtasun bat, ere bertso eskola potente bat daukagu, eta euskeraz jardun nahi duenak badaki nora joan behar duen, baina, gero hori jakitetik pauso ematera, horri ikusten da, ez dagoela igual, jarraipen handirik, edo jarraikortasun handirik. Vale. Gure ingurua. Gure ingurua da, esango nuke orokorran dela nahiko inguru erdalduna, eta euskarak ez dauka behar duen lekua. Hor gertatzen dena da, justo Gorbei aldean, badagoela, edo badaudela jente euskaltzale oso potenteak, hori ez pixkat lehen banatzen genuen, inguru militantea eta beste ingurua. Egia da agian inguru militanteak sortzen dituela baldintza batzuk, euskararen borrokak aurrera egiteko eta euskaraz bizitzeko, minimo batzuetan, baino ere badago agente bat ez dagoela militantzia espazioetan eta ere bai daukala euskal pertenentzia hori eta hori euskaraz ez bizitzeko, sentitzen duela ezin dela bizi gure inguruan euskaraz. Eta hori, bada, hor gertatzen dena da ere bai, justo badaude dago herri eskola Izarran eta gero dago Murgian eskola, herri eskola bai da eredua eta orain arte aldaketekin, aldatzen ari den bezala, baina orain arte bai bermatu izan dela gutxieneko euskalduntze bat ematea, baina gero DBH-era pasatzen zarenean nahazten zara erderaz ikasi dutenekin eta euskaraz ikasi dutenekin. Orduan ja hor baldintza batzuk joaten zaizkizu eta hor hasten da pixkat beste inflexio puntu bat eta beste utxune bat euskaraz bizitzeko eta zure egunerokotasunean hori bai hitz egiteko. Gero komertziotan eta horrela gehienetan ulertzen dute eta hitz egin daiteke, baina horre bai batzutan konfrontazio batzuk egoten dira eta horrek ere bai suposatzen du beste karga bat eta beste motxila bat, Eta batzutan konfrontazio horrek ere bai nekatzen du. Eta herri bat denean eta pixkat denak ezagutzen garenean ere bai konfrontazioak, zure irudiak eta nola gorpuzten zaren herriaren aurrean ere bai markatzen zaitu eta egiten da hor banaketa bat eta orduan pixkat horrek ere bai ez mindu, baina batzutan amore emateko baldintzetako bat da euskararen borrokan.
Vale, orain ingo dugu zenbait gazteren hitzak ekarriko ditugu eta horren inguruan ze iruditzen zaizuen aipatuko dituzue eta orain entzungo dugu lehenengoa. Bai, iruditzen zait oso arriskutsua, diskurso zaten duena, kasi, inkluso mesede ere badela hori. Bueno, ez dut uste euskarari mesede egin duenik euskainolak. Nahi dut euskainola gaztelania baino? Bai, ados. Baina, handa kontutan izan da, euskainola ari zarenean, izketan euskainolez ari zarenean, ari zaren hasten gaztelania euskera, eta ez dira baldintza berean dauden hizkuntza. Zeinek irabaziko du pulso horietan. Osa, besterik gabe, ni gezurra dutzen zait esatea laguntzen duenik euskarari. Kondenatu gabe, eta nahiago dut, trakets, euskainolez eta denek egitea, ez egitea baina ufa, Ira, kontuz horrekin, nire. Ondo entzun da eta... Bai? Ados, aipatzearren entzun dugun audioko hizketan zegoena Usue Reisen eta Zulora programaren baitan grabatutako. Vale, a ver, justo euskainolaren movida bai da pixkat, azken aldian gure artean ere bai asko hitz egiten dena ez, eta da nahiko salseantea edo, gustatzen zaigu ere bai hitz egitea honi buruz. Eta nik hemen markatuko nituzke ere bai bi puntu bat, egia da, kontuan izan behar dugula ez, eta ikusi behar dugula nola ari garen euskainolaren erabilera, edo ez, bagabiltzala euskainolaren erabilera konstante batean, eta hor ulertuta hori hizkuntza zapaldu bat eta hizkuntza zapaltzaile bat dagoela, bai hartu behar dugula pixkat pintzekin. Joan daitekelako eskuetatik eta ezin dugu etorkizuna ezin dugu etorkizuna ikusi, baino gauza batzuk agian bai pentsatu ditzakegu eta norabidatu ditzakegu ez izateko kaosa. Baino hemen ulertu behar da ere bai ze testuingurutan gauden eta euskainolak ere bai zenolako pertenentzia sentimendua sortzen duen. A ver... Ez da berdina inguru euskaldun batean bizitzea edo inguru ez euskaldun batean bizitzea. Zuk euneko eunean ezin duzunean ezin zarenen euskaraz bizi, horre ere egiten duzu pixkat salbazio bat bilatu edo defentsa bat bilatu hizkuntzarekin eta uste dut euskainola horren errefleju dela. Zuk nahi duzu euskaraz bizi, baina ezin zara euneko unean bizi, ez? Eta batzutan jotzen gara, edo, jotzen dugu horretara. Egingo dut euskaraz, baino, sartuko ditut gauza batzuk ere bai, jende gehiagoren gana hurbiltzeko edo bestera batera aritzeko. Gero ere bai, hemen sartzen da beste puntu bat dela formalismo, ez? Euskarak ze formalismo daukan eta noraino nahi dugun euskara formalizatu. Eta ere bai hor da aztertza eta ikustea ze espazioetan gauden eta nola egin euskara, baino hemen jarri dut pixkat kontzeptu bezala, edo nik pertsonak ez dut nahi izan senyoro kulto bat, ez? Niri ere bai euskainolak pixkat tiratzen dit mamarretxeotik, beste eredu batetik, ez? Eta uste horri ere bai aitortza egin behar zaiola. Niri egia esan da ez da bat kriston nagia ematen didana. Batez ere daukadarako sentsazioa egiatan ez dagoela ez da bai da hori. Pizten dela beti leporatze bat bezala eta normalean nik uste dut gure harremantzeko esparru naturaletatik kanpo ematen dena. Hori esan da, nik uste dut
komunikatzen garen guztietan, komunikatzen garen hizkuntzan komunikatzen garela, beti hartzen ditugula beste hizkuntzetako hitzak. Ez, adibidez, erderaz ari zarenean beti hartuko dituzu inglesekoak, eta euskeraz ez erderakoak bakarrik, baita inglesekoak, ez? Eta, bueno, pues, zentzu horretan nik ez diot arazo handiak ikusten gainera. Gustatzen zait apur bat edalontziaren metafora, ez? Joten bagara ikustera edalontzia erdi utxik edo erdi beterik dagoen, importanteena da jakitea nola zegoen lehen. Eta jende asko igual ari da euskainolez egiten, baina lehen espainolez bakarrik egiten zuen. Ez? Orduan, hau nolabait ere bada aurrera pauso bat, eta igual prozesu horren baitan joango da gehiago euskalduntzen. Ez dakit nik da adibidez kuadriaren adibidea daukat, ez? Ez dakit interneteko bideo barregarri baten gatik hasi ginen apur bat euskaraz egiten hori imitatzen edo, eta gaur egun ekarri dugu apur bat horren ari da euskara kuadriara, ez? Eta, badela prozesu bat ere, eta hori, ez dakit, lehen dena erderaz egiten zuen pertsona bati, eta orain, euskainola egiten duen pertsona bati, leporatzearik eta hori egiteak, ez dakit nora eramaten gaituen, eta ez dakit zeuzetarako balio duen. Ez bada, norbaiten egoa puzteko. Gero hori esan da ere, guk klaken euskara hutsean egiten dugu gure lana, eta horretarako ere arrazoi batzuk daude, ez? Hasteko, askotan gauzak euskara hutsean egiten direnean, bada ere erakusteko euskaraz egin daitekeela, ez? Esparru espainoletatik askotan esan delako euskara dela hizkuntza bat gauza batzuetarako balio ez duena. Eta bada apur bat ere erakustea hau ere egin dezakegu. Batez ere esparru batean, zeinetan oso erdaldua ondua dagoen, esparru digital izan daitekeena bezala, ez? Gero, hizkuntza minorizatu bat lekua emateko, eta gurea delako. Beste gabe, apur bat, bideo horretatik. Eta, gure helburua sare sozialetan euskararen normalizazioa bermatzea edo bultzatzea denean, ulertzen dugu gure edukia euskara hutsean izan behar dela. Uste dut noizbait eduki dugula hor, ez gatazka, baina, igual azpititulatu beharra, uste dut eduki genuen elkarrizketa bat Donostiko gazte migratu batzuekin, eta, horrelako kasuetan, baina oro har, gure edukia euskara hutsean egiten da. Nik uste dut zure kuadria aipatu duzu, eta hilo hortatik nik uste dut klabea dela norabidea. Osea, non eta norantz. Osea, Mendillorri batean, Iruñeko gauza bat ezak ezagutzen, Mendillorri batean gazte kuadria batek, edo zeinek, euskainolez egitea da aurrera pauso bat. Eta inkluso, esango nuke, izan daitekeela zubi bat, ze zuzentasun hori, ez, euskaldunok badugun euskara sortzez garbia, ez, eta da ikuspegi bat super burgesa eta super kristaua, ez, euskara ez da ukitu behar, zaindu behar da dagon bezala, ez, betianik eta betirako garbi, ez, osea, euskara ez zikintzeak ekartzen duna da, barrera handiegia ukitzea, euskeraz hitz egiteko zailtasuna duten horiek euskara hurbiltzeko, ez? Orduan, euskaraz ikintzea da bide bat oso ona izan daitekena kontestu batzuetan. Orduan, Mendillorri batean euskainola izan daiteke oso sintoma positiboa, dijoalako euskara arantz, gazteleratik datorrelako, ez? Gaztelera hutsetik, ereduko ikasle, gazte kuadriak. Baino leitza batean edo lazkago batean euskainola da kezkatzeko sintoma bat, eta hori ere gertatzen ari da. De hecho, lehenengoa ez da gertatzen ari, eta bigarrena gertatzen ari da. Orduan, hor ikusi behar dugu zergatik den, eta aipatu ditugu erreferente faltak, euskarazko espazio informalen faltak, eta hortarako adibidez Iruña batean laba bezalako espazio bat da klabea, ez? Kaleko hizkera informala, gazte hizkera sortzeko behar dira hortarako espazioak, ez? Eta laba bat adibidez lortzen ari da hori bere txikitasunetik, egiten direlako gauza pila bat eta bada espazio bat gazteak elkartzen direna, gazteak eta ez gaztea, baino eta olako espazioetan, olako arnasgunetan sortu daiteke kaleko hizkera. Nik uste dut kaleko hizkera hori
osea, euskainola dela kaleko euskera baten faltaren sintoma, eta orduan ikusi behar duguna da nola sortze ditugun espazioak kaleko euskera hori euskalduna sortzeko, ez? Eta hori ezin dugula ahaztu denbora guztian zikintze hori positiboa izan daitekeela, baina bi hizkuntza desparekatu eta diglosia egoera batean bizi garela, orduan denbora guztian iparra eduki behar dugu garbi. Bale, oraingoan daukagu bigarren audio bat, eta, bueno, kasu honetan Ametsa Aranguren da, ibilbediko kidea, eta, bueno, baitere kontseiluanko kidea. Eta, oraintxe entzungo dugu. Proiektu batzuk betetzen dutenak justo Iruña bezalako leku batean eta euskarak leku duin bat izan dezan bete behar duen gakorik importanteena, eta da euskara izatea objektua eta ez subjektua, izatea tresna eta ez helburua, ez egitea zerbait euskara salbatu behar delako. Horrekin nire belaunaldiak ja ezin du gehiago, gure belaunaldiak ezin du gehiago. Jazta. Nik uste lortzen hori dela orain hori, pixka bat olako proiektuak, edonolakoak sortzea, dinamika hortan, euskara nahi gabe hor dago, nahi gabe ez da nahi gabe, baina modu implizituago batean, eta erabiltzen da erabili behar denelako, tresna gisa, punto, baina bada proiektu bat. Iruindarra gatope, Uxue, Amets, ni erdi. Honen inguruan, pixkat lehen esan dugun aritik, ez? Badugula, euskalduntasuna baita ere oso kosmobizio kristauetik eta sortu da, eta sortu edo indartu da neurri batean. Eta zaila da hortik askatzea gure eguneroko mila gauz bezala. Kulpatik bizi dugula, ez? Ardura hortatik eta beste ardura mota bat bultzatu beharko genuke. Hor, nik bi esaldi, pixkat azken aldian, alde batetik Gazte Euskaltzaren saretik egin genuen kaleko hizkeraren inguruko hiru elkarrizketa eta gero lanketa bat eta hola, eta hor Jon Celestinoren esaldi bat ekartzea, ez? Esaten zen, meme bat erakutsi zian, esaten zuena, zuk euskaraz egiten duzu, euskaraz salbatzeko. Nik euskaraz egiten dut, euskarak salbana zan, ez gara ber gauza. Ez, pixkat, ematen zion buelta. Eta Lore Agirrek topaketetan esan zuen esaldi bat. Dela, euskarak izan behar du mundutik, munduan dagoen gaixotasunaren, edo dauden gaixotasunen antidoto. Eta pixkat nik ustut, ideia horiek indartu behar ditugula, eta bai nahi dugu euskararen transmisioa bermatu, mantendu, baina baita ere ulertu behar dugu euskararen transmisioa dela gure transmisioa, ez? Gu garela euskara, ez dela gauz bat, altxor bat, ez dela gutik kanpo dagoen zerbait mantendu behar duguna, baizik eta gu garen zerbait eta guk bizirauteko aurrera atera behar duguna, aurrera atera behar garena, eguneratuz, aldatuz, zikinduz eta baliagarri eginez. Eta gainera, dela potentzial bat, edo dela dugun tresna bat mundutik datorren mierda guztia, ez? Eta sistemak ekartzen duen mierda guztia bazalantzan jartzeko. Bada resistentzia bat eta bada punta de lanza bat, ez? Sistema honen kontra. Ordu, hori, nik uste dut ideia horiek indartu behar ditugula. Bai, uste dut askotan daukagula joera ikusteko euskera, elementu bat bezala hiltzera doana, une oro hiltzera doana, baina existena hiltzen, ez? Eta zentzu horretan, iniz galateratzen erresistentzia
egoera horretatik, ez? Eta zentzu horretan, bueno, nik uste dut hori dela egin behar den pedagogia, ulertzea, euskerak berak badaukala eduki dezakela balio jakin batzuekin harremana eta balio hauekin egon daitekeela lotua. Eta, nolabait, mundu bat ere irekiko digula eta purgatu gogoeta egitea, ez? Zer pentsatu daiteken euskeratik, ulertuta ere hizkuntza jakin batek emate dizula mundua ikusteko modu bat ere, ez? Kosmobizio bat, eta pentsatzeko modu bat, eta norabide jakin batzuetan pentsatzeko modu ezberdin bat ere, ez? Hitz egiten batez ere, proiektu emantzipatzaile, ez? Nola bultzatu dezakegun euskeratik ere, horra llegatzea. Eta orokorrean, gu ados gaude euskara hizkuntza funtzional bihurtzearekin. Batez ere, eske behin eta berriz errepikatu dudana, esparru digitalean ez daukago presentziarik, eta horretarako, ze behar ditu jendeak, haseko dizkiogu behar horiek ere, gure hizkuntzan. Ez edo, nola baitu. Vale, a ber, nik hemen bai hori, ezaugarrietan sartu eta pixkat bai ikusten dut edo bai ulertzen dut, biak uztartu behar dituela eta euskarak biak izan behar dituela edo biak izan behar direla, ez? Euskara tresna da, lorpen batzutara heltzeko eta hori, guk amestu edo, ez? Irudikatzen dugun egoera horretara iristeko, baina ere bai izan behar da helburu bat. Tresna den bezala helburu ere izan behar da. Eta gero, niri bai batzutan gertatzen da, gehiago sartzen naiz terminologian, ez? Terminologiak berak ze pisu daukan eta nondi datorren. Eta Salvasioren kontua, iruditzen zait terminologikoki ere bai dituela justo balio batzuk guk konpartitzen ez ditugunak eta gure egunerokotasunan ez dituguna nahi, ez? Salvazioa da paternalista, salvazioa da, ez, da pixkat hortik ere bai, eta uste dut hori ere bai sozializatu behar dela eta politizatu behar dela. Eta hori ere bai gertatzen da euskararekin ulerkerak, ez dira guztiontzat ulerkerak berdinak eta ulerkerak ere bai landu behar dira eta hitz egin behar dira. Eta hortik uste dut sortzen dela ere bai, guk hemen hitz egitea ez dugula euskara salbatu nahi, ez? Eta tresna bezala irudikatzen dugula eta beste ibilbide batera goazela. Bai, hori, ara. Ederto, orain ABeko azterketa hau amaitzeko entzumeneko azkeneko satia izango dugu. Eta, horretarako Edurne Azkarateri Alabedi irratian egin zioten elkarrizketa bat ekarriko dugu. Garela, interesgarria iruditzen zaidala, uste dudala, nabaritu izan dudala aspaldian, Arabarrok ari garela beste euskaldun mota bat, euskalduntasun mota bat eraikitzen, ez dakit beste, igual, Nafarrei ere gertatuko zaie, edo iparraldeko beste eskualde batzuetan, pixkat ez ulertuak sentitu izan garelako, eta hemengo gauzetara natorrenean eta parte hartzen dudanean berez sintonizatzen dute euskaldun mota batekin agian ez ulertua dena Gipuzkoa batean. Iruditzen zaidalako jendeak hemen nahi izan duela ez nazkatu dela, bigarren mailako euskaldun izateaz, hegemonia batean edo erdigune batean dauden privilegio horiek eskatzen dituzten eskakizun horietara ez iristeaz eta ez ulertuak sentitzeaz, zeren hemengo periferietako gora ezberdina da eta balekoa da ere bai beste era batera euskalduntasun bat sortzea. Bale, guk berez ulertzen dugu, badaudela euskaldun izateko modu ezberdinak eta euskalduntasuna bat eta bakarra bezala hartzea, akats handia dela, ez? Orduan, zentzu horretan, interesgarria da ere euskalduntasun ezberdinei espazio ematea, ahotsa ematea eta balioan jartzea, ez? Beste gabe, horrela.
Vale. Nik uste dut euskararen periferia, euskararen periferia aipatu behar da, osea, ez badakigu, baina dela periferiaren periferia. Osea, euskaldun guztia gara periferikoak, eta arnasgunetan bizi den euskaldun bat ere da periferikoa. Osea, eta horren kontzientzia hartzea ere importantea da urrengo pausorako. Baina, horregatik, osea, urrengo pausaren esaten dut, ze lehenengo pauso hau, ematen ari da, euskaldun periferikoen altxamendua edo, deitzen ez daiona. Hau da, aldarrikatzea, periferietako euskalduntasunak, baude sintoma oso laba da sintoma bat, union tutera da beste sintoma bat, errigora da beste sintoma bat, daude, periferietako euskaldunen altxamendu horren sintoma batzuk, eta jarraitu behar dira horiek indartzen, laguntzen eta bultzatzen, eta hildo hortatik nik uste dut dugun egin behar badela euskalkien eta euskara batuaren arteko dikotomia zurrun hori eta hierarkizazio hori puskatzea, euskalkia ez dela euskara batua baina guapoagoa, eta euskara batutik datozen hizkerak izan daitezkela euskalkiak bezain guapoak, eta, karo, hortarako behar dira euskara horiek sortzeko espazioak. Osea, ze periferietan ez bada erabiltzen euskara, ez daudelako espazioak, ez dira sortuko, baina baldin badaude bai. Eta orduan horregatik dira importanteak espazio horiek. Orduan euskalkietatik pasabar gara pentsatzea tokian tokiko hizkeretan, baina urrengo pausoa, eta horregatik esate dut, dela euskaren arnasguneak gerozta kontaminatuagoa daude eta euskalkiak hiltzen ari dira. Osea, zoritxarrez batzuk hiltzen ari dira eta beste batzuk joango dira transformatzen. Orduan, lehenengo altxamendu hori gertatzen ari daia, baina gero gertatu beharko da bigarren altxamendua dela orain arnasguneak diren zoietakoak ez. Eta orduan euskaren erdigune horietan, arnasgune horietan, hasi beharko gara pentsatzen, kontzientzia hartzen, periferia garela baita, eta pantaien bidetik, aldaketa demografikoen bidetik, erreferenteen faltaren bidetik, urrengoak gu garela, ez? Urrengo, periferia hori joango dela sakontzen. Eta joango garela gerozta gehiago ikusten erdiguneak ziren horiek ez direla hain erdigune. Eta orduan, bigarren hortarako ere joan behar gara prestatzen eta kontzientziak esnatzen erdigune horietan ere. Sasi erdigune horietan. Vale, hemen. Botako botorla zer bat gora ara euskalduna, arabar bezala. Baina, hemen uste dut ulertu behar dugula ere bai Araban eta bai beste Euskal Herriko txoko ezberdinetan, dela motxilan daukagun pisuaren pisua, ez? Eta kostatzen zaigu ere bai, hori bat, askotan ere bai kostatzen zaigu jende batekin, Arabarra edo horrelako egoretan ez dagoen jende batekin hau sozializatzea hitz egitea, guk ere bai daukagulako barruan hori ez gaituztela ulertuko edo ez dutela leku berdinetik egiten edo guk ere bai ez dugula leku berdinetik egiten, ez? Eta uste dut hor sortu behar direla ere bai espazio batzuk hitz egiteko eta gauza batzuk komunean jartzeko eta beste pauso batzuk emateko. Ze batzutan ematen du, hitz eginda dagoela edo dela pixkatez bi talde bezala, zuek horreta gu hemen. Baina guk ere bai egin behar dugu apostu bat eta hasi behar gara hitz egiten, ez? Nun dauden privilegioak, nun dauden utxuneak, hori nola hori nola eraman aurrera eta nola egin erresistentziare bai kolektiboki.
ez? Eta hori ere bai ulertu behar dugu, hau zerbait kolektiboa dela eta ez dela bakoitzak bere pedrada duelako. Eta gero pixkat euskalkiekin niri gustatzen zait asko egitea performancea, eta uste dut bai, euskalkiak hor daude eta batua hor dago, baina bueno, goazen hartzera euskalki guztiak eta goazen nastera, ez? Eta orain aldut hitz egin Batuan eta gero zuekin Bizkaitarrez eta gero amarekin Giputxiz eta jo que se, ez? Pues venga, hor ere bai goazen hartzera eta gure sentitzera dena. Ikire kontutxu bat, zuk esan dakoaren arira, egia da igual zentroak ere ez ditugula bermatuta, baina uste dut askotan, bueno, euskararen zentrotzat ditugun leku horietatik jokatzen dela periferiarekiko ardura falta itzelarekin. Batez ere diskurso batzuk azaleratzen direnean, ez, oso entzutetsua izan zen adibidez, hain urtean bertsolari txabelketa nagusian, Gipuzkoar bertsolari bat joan zela kantatzera Gasteizera eta bota zituela hor batzuk, eta guk herrian adibidez askotan entzuten dugu, ez? Norbait euskararen zentrotik datorrean eta egiten da euskaraz getxon, edo baina askotan ez duzu etxarto egiten, etxokoak izateko, holako kontuak. Orduan, bai, egia da igual garatu behar dugula kontzientzia hori, ez? Igual zentroak ere ez ditugula hain bermatuta, baina ere igual gauza batzuk jarri behar dira mahai gainean eta hori beste gabe. Laburra, eta pixkat erreferentzia egiten Arabako taldei, musika taldei hor naunen tiritik dauka abesti oso on bat, Giputxi Go Home, eta gomendatzen dizuet entzutea. Oraingoan eskatuko dizuegu laburki, Mari Domengita Olentzerori gutuna idazteko, eta bertan zerrendatzeko gazteok euskaraz bizializateko zeintzuk diren pairatzen ditugun gabeziarik handienak. Pizkat ja batzuk aipatu dira, baina orain zerrenda aldera horixe. Vale, nondik hasi. Nik aipatuko nituzke, pixkat praktikoa eta teorikoa nahastuz, batetik ofizialtasun falta. Ofizialtasun idatzia, baina baita ere ofizialtasun erreala, ez? Ofizialtasun idatzia falta dugu Nafarroako zati handienean eta Ipar Euskal Herri osoan, eta ofizialtasun erreala falta dugu Euskal Herri guztian, ez? Ikusten ari gara oldarraldiak, ez? Oldarraldi judizialak, zer eragiten, eta oldarraldiaren aurretik ere, praktikan ofizialtasun hori ez, koofizialtasun hori dela gezurretazko ofizialtasun bat, ez? Orduan, hor beharko genuke, lehen esan dako, ez, estatu propioa. Eta ofizialtasun ezak ekartzen duena da, bizitzako eremu guztietan bigarren mailako izatea, ez, lehen aipatu duguna. Eta netzako hemen, ez dakit, sangarranteena edo, da hezkuntza. Eta honen kontzientzia ez dago Euskaldunon artean, baina Euskal Herrian 150 bakarrik ikasten du D ereduan. Beste 150 ez. Eta 150 horren D ereduko 50 horren barruan, ikerketa baten arabera, 140ak ez du lortzen euskarazko nahiko maila, ez? Orduan, hezkuntza da, hezkuntza bakarrik ez du euskaldunduko, baina hezkuntza da funtsezkoa. Eta uste dut, horri garrantzia, eman zaio garrantzia handia, baina hartu behar dugu errealitatean kontzientzia baita. Eta orain dator hezkuntza lege berri bat, edo ez, baina printzipioz badator azaben bukaeran mango zaiona, ez, argi berdea, eta uste dut erreakzionatu behar dugula. Jarraituko du, ez daki beste zenbat urtez, orain arteko legeak, EAN, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Ez dakigu zenbat, 30 urte ditu lege honek, eta beste ez daki zenbat urtetarako aurre ikusten da lege bat,
hezkuntza dituen erronkak erronkei ez dina erantzungo, eta gainera ereduen sistema mantenduko duena, eta uste dut erreakzionatu behar dugula horren aurrean, eta hartu behar dugula horren garrantziaren kontzientzia. Eta planto egin behar diogula lege horri. Eta gero, hori alde batetik, eta gero hor badugu Nafarroa garaian eta Ipar Euskal Herrian baita ere kriston bidea egiteko, uste dut modu estrategiko batean jokatu beharko dugula, ze orain arte bilakaerak ez du, gaude estankatuta. Nafarroan de eredua dago estankatuta eta A eredua ari da jisten G ereduanen mesetan. Hau ere jendeak ez daki. Nafarroan 97% ikasten du G ereduan. Euskararekin 0 kontaktu den ereduan. 0. Ez da, ez da ikasgaia ere. Eta Ipar Euskal Herrian uste dela handiagoa 100 hori. Orduan hori bat, bestea da, pantailak, sareak, gero eta ordu gehiago ematen ditugun espazio horiek diela hizkuntza hegemonikoetan. Eta hor gure produkzioa, sormena, zabaldu behar dela, indartu behar dela, baina badago arazo estruktural bat, guk ezin diogun aurregin guk bakarrik. Eta da sistema kapitalista. Sistema kapitalistan balioa hartzen dute gehien ikusten diren edukiek, eta horiek dira hizkuntza hegemonikoetan, eta hori bultzatzen da kriston indarrez. Eta kriston teknologia eta kriston gaitasun teknikoa dago, eta politikoa, hori indartzeko. Orduan, eta joera horrek eramaten duena da, bi astetik behin hizkuntza bat hiltzera. Eta hori hor dago. Eta da, gauz bat baita ere planteatzen hasi beharko garena, eta problematizazio handiagoa manbarko dioguna ez. Bi estatu, bai, gure kontran, eta hori dira eragile politiko bat, baina eragile ekonomiko bat dugu, horri isilean ez, badirudi, gu hiltzen baita ere. Orduan, hori. Eta gero, bi hauei aurre egiteko, ez? Faktore politiko-ekonomiko hauei aurre egiteko, behar dugu kontzientziaren esnatze bat, kontzientzia hartze bat, eta individualismoa gainditzea. Beste kultura bat bultzatu, eta hori kulturgintzatik, euskalgintzatik, herri mugimenduetatik gainditu behar dugu, ze ez badugu gure burua horren aurrean alduntzen, politizatzen, formatzen, ez dugu lortuko. Egiten baldin badugu, agian bai. Nik laburrean horri gehitzeko, beharrezkoa ikusten dut hizkuntza ez formalaren erreferentzia bat edo referente bat egotea, beste gabe. Identifikatzen dugu ere arazo nagusietako bat bezala, ez daukagulako kaleko hizkuntza ditzen den hori, eta hori askotan lotzen dela euskalkiarekin, ez? Eta eskema hori apurtzea, eta ere, hori ere referenteak sortzen etorriko da segurazki, baina nolabait kaleko hizkuntza horren edo hizkuntza ez formal horren referentzia. Eta gero, zuk esan duzunaren bidetik ere kontuan hartu, eta merkatuaren logikan euskarazko edukiek ezingo dutela inoiz errentagarritasun maila batzuetara ailegatu, nola jarriko ditugu baliabideak euskarazko edukiak sortzeko saiakera horretan, ez? Nola, behar da finantziazioa, behar da diru publikoa horretara bideratzea, eta behar da ere, ez bakarrik dirua jartzea, baizik eta berme batzuk egotea, ez? Asko ikusi dugu, ez dakit, ze sortzaile, finantziatu izan dena, eta espazio bat eman zaiona, euskal espazioetan, euskal telebistan eta bar, eta gero ja, maila batzuetara llegatu denean, guztiz pasa dela erderaz egitera edukiak. Berme batzuk ere beharko dira. Vale. Eta nik beste eskaeratxo bat ere bai, dela pixkat disidentziatik eta transboio marika sujetutik ere bai landu behar dela euskara, euskaltzale izatea eta molde horiek hartu, performatu eta aurrera egin ere bai, baina hortik euskaratik eta euskaraz.
zerrenda eginda, orain aurrera begira, zerrenda horren baitan ere aipatu da oldarraldiaren afera, eta hurrengo galdera hortik doa. Duela aste batzuk, kontseiluak deitutako mobilizaziora, milaka euskaltzale batu ziren, eta gazteok bertan pankarta propioarekin gindoa zen. Eta, galdera da, ea gazteok perfil propioa markatu beharko genukeen euskararen alorrean. Bizkatzuk, Nik laburrean, alde batetik importantea da euskararen borroka ere gaztetasunarekin identifikatzea eta borroka aktual bat bezala identifikatzea, eta zentzu horretan garrantzitsua da guk ere gure presentzia izatea, eta ez horrelako manimazio batean urtua, baizik eta gure ahots propioarekin, eta bestetik ere, euskaraz biziko dugun etorkizun bat imaginatzen dugun heinean, gaur egun euskarekiko dagoen egoera guztiz salagarria delako, eta hor ere, ideia hori azaleratu behar delako. Bai, ados. Pixkat horregatik. Askotan, eragile guztietatik, generazio arteko eragileetatik egiten diren diskurtsotan, askotan heldu ikuspegia nagusitzen da, eta egia da gerozta igual arrakala handiagoa dagoela belaunaldien artean, eta orduan bai uste dut gazteo markatu behar dugula perfil propioa, indartu behar ditugula mobilizazio dinamika eta ze horiek gazte ikuspegitik, baina baita ere sartu behar dugula, ez? Planteamendu orokorretan gazte ikuspegia, ez? Ez bakarrik dago mania, eta gero guk gazteek egiten dugu ez dagize ekarpen mani horta baizik, eta planteamendu orokorrean ere kontutan hartzea. Eta hori, baina bai, edozein kasutan gazte ikuspegia berez ere landu behar dugu edozein dinamikaren aurrean, baita ere ezberdin hitz egiten dugulako, eta baita ere gazte planteamendu hauetan, ez, gazte euskaltzaren saretik edo beste edozein eragile gaztetik bultzatzen duguna, baita ere badugu jokoera pixkat ez dakit, heldu edo, normalean hitz egiten den terminoak ere gukartzeko. Eta nik uste hori asmatu behar dugula apurtzen, ez? Adierazpen bat edo prentsa horreko bat da horrelakoa, eta guk egiten dugu egiten den bezala, ez? Baita ere eman beharko diogu bueltaren bat egiteko moduetan ere, ez dakit. Igual gehiago konektatzeko baita ere gainontzeko gazteekin, ez? Bai, nik hemen gehitzeko hori, ulertu behar dugula ere bai, gazte bezala baditugula arrazoiak eta helburuak euskararen borrokan ere bai lehen lerroan egoteko eta hortik tiratzeko, eta gero aipatza ere bai hori, ez? Gazte izatea zapalkuntza den bezala eta euskararen borrokan interseksionalitatea markatu dugun bezala hau ere bai txertatu behar da, eta gazte perspektibatik ere bai gure mugarri propio eta plan propioak sortu behar ditugula borroka honetan. Eta oso ados botatakoarekin. Ederto, amaitzen joateko azkeneko galdera egingo dut, eta hizkuntza hautua, euskararen paisaia, gauza batzuk aldatu dira, ala gure irudipena den da galdera. Eta, pizkat erdara hautatzen duten musika talde gazteak ugalduz doa zela, eta, txosnetan esaterako panorama ere aldatuz doala. Eta pizkat honen inguruan doa galdera. Vale. Venga, beste pototxo bat.
A ber, nire ustez gulertu behar da ere bai, ze puntutan gauden, ez? Ze belaunaldi daukagun eta nondik egite ditugun txosnaguneko playlistak eta zergatik ere bai entzuten ditugun euskaraz ez diren abestiak edo ere bai zergatik egiten ditugun euskaldun eta gaztelaniazko edo erdarazko abestiak. Hor bat, pixkat hitz egiten aritu garena ez, ze testuingurutan bizi zaren eta zuk ere bai ze pertenentzia daukasun horrekiko, modu batera edo bestera plazaratuko duzu ere bai alor kulturala, izan musika, izan antzerkia edo zer. Eta gero ere bai hori, pixkat lehen bota dudanetik ez, uste dut, eta nik hitz egiten dut hori disidentziatik eta marika bezala falta zaizkigu referenteak, sortu behar ditugu euskal referenteak, baina gero ere bai uste dut egokia dela beste referente batzuk ere bai entzutea. Entzutea zara ere bat edo horrelakoak gure txosnagunetan uste dut egokia dela ere bai. Osa, gauza batek ez du bestea kendu behar. Bueno, esan bezala pototxo terriblea. Baina, bueno, nik ez nuke esango ere gaur egun adibidez musika alorrean euskeraz gutxiago sortzen denik, ez dakit. Osea, joten bagara duela marka batzuetara ere, bai, euskal sorkuntza potentea zegoen, baina ere erderazko oso handia, eta bai euskal talde, bueno, euskal herriko talde erdaldun pila bat zeuden, ez? Duela gutxi herriko kultura elkartean eduki genituen Roberto Mosso, Saramago kantaria, MCD-ko kantantea eta bueno, musikaren inguruko aldizkari bat sortzen zuena eta bueno, bete zitzaigun gure gurasoen kintako jendez elkartea eta bueno, nik pentsatzen dut eragin zidan horrek pentsatzera nolabait gogoratuko dugula gaur egun bizitzan ari garen garaian, nik ustez kulturalki eta musikalki, beraiek apur bat garai hori gogoratzen duten bezala, eta, bueno, gainera, ez dakit. Bai, simaz, horrela. Zer gertatzen da herri honetan kanpaiekin? Kostatu zei kontzentratzea galderan, eta gainera azken galdera hau ez ditut prestatu. Nik uste dut, hemen gertatzen da gauz kurioso bat, eta da Chill Mafia kenduta, izan dela pixkat euskainol eta euskara eta gaztelera nahaztearen mugarri bat edo, hortik aurrera gazteleraz ere abesten duten eta bai, sortzen dut diela euskaren erdigunetakoak gehiago eta bazterretako musikari eta sortzaileak gehiago egiten dutela euskara hutsean. Osea, ematen da paradoja bat, Iruña herrian sortu den mugimendu berri hau, ibilbedi burutik, daude talde desente eta gehienek, hori Chill Mafia kenduta, egiten dute euskaraz. Orduan, esango nuke, alde batetik dela referente falta dugula hizkuntza baliabide falta, baina agian hori baina gehiago sorkuntzan da kontzientzia falta batetik, zapaldu ez ikustearen edo elebitasun sozial orekatuaren ideia barneratzetik, Bueno, bai, Izarok esaten zuen, sortzen dut ateratzen zaidan bezala, hizkuntzan, eta hor posizio politiko bat hartzen ari gara. Zu publiko egiten duzun hori, egiten baldin baduzu, indiferente ez hizkuntzetan, bari zara gauz bat edo beste indartzen. Eta hemen, eta ez da errutik eta zeatik egiten den balorazioa, baina da kritika bat egin behar dena. Eta punto. Hori kritikatu behar dugu bere neurrian. Bada musikari euskaldun bat eta publikoki egiten duen hori baldin bada indiferenteki inglesez, euskaraz eta gazteleraz ari da dagoen joera hori indartzen, dagoen diglosia eta dagoen
hizkuntza desoreka indartzen. Orduan, ustut, indartu behar dugula eta bultzatu behar dugula euskera hutsez egiten duten artisten lana. Eta ustut, hori egin behar dugula, ez? Osa, nik ustut hori tokatzen dela eta hori bultzatu behar dela eta mezua izan behar dela pixkat hori. Eta hor, pixkat, euskalkiekin esan dugun neurrian baita ere egin behar da pixkat graduazio bat, ez? Nondik datorren musikari bakoitza eta zer bultzatzen duen bere ingurunean, baina, esan dut, ez da berdina, inkluso chill mafia batek ekarri ditzake gauza onak eremu batzuetan, baina aldi berean kontutan eduki behar dugu beste eremu batzuetan ekarri ditzakela kontrakoa. Da komplikatua, ze musika ez da zabaltzen eremuka, zabaltzen da guztitik edo, orduan ez da erresa, baina nik ustut musikaria edo sortzaia nongoa den ere importantea dela. Baina orokorrean guk ustut bultzatu behar dugula euskeraz egiten dituztenen lanak orokorrean. Baita, nik esango nuke bultzatzen dela, Euskal Herrian dago zirkuito jakin bat musikaren bueltan, batez ere euskaraz egite duten taldeentzako dagoena reservatuta, ez? Jai herrikoie, ez dakit, igual ikuspegi ezberdina ditugu, baina gure herrian behintzat eta gure eskualdean jai herrikoietan jotze duten taldeak orokorrean euskaldunak izaten dira, ez? Eta hori da apur bat hori indartzeko modu bat, eta hori bultzatzea ere bada horretarako bide bat, ez? A ber, labur, nik hemen daukat barne gatazka bat dela pixkatzuk esan duzunetik, bai, noski egin behar zaiela aitortza eta kontsumitu behar dela euskaraz, baino, justo hor gertatzen da ere bai, eta agian identifikagarriagoa da musikarekin eta taldekin gertatzen dela, batzutan baloratzen dugu soilik euskara hutsa. Eta Juan Margala ere bai haratago, ez? Eta hemen berriro sartzen da interseksionalitatea. Zan dut, euskara hutsak, euskaraz izatea ongi dago, baina gero ere bai ikusi behar da eta analizatu behar da talde horrek eta egoera horrek zer sortzen duen eta ze zapalkuntza gehiago sortzen dituen ere bai. Orduan, bai, baina kontuz ere bai. Osnartu behar dugu eta egin behar dugu desareikuntza bat eta autokritika bat nondik ari garen eta nora goazen. Bai, eta pixkat, pixkat ametsarangurenek esaten duen horren hildotik baita ere, euskara eduki izatetik forma izaterantz joan behar dugula, guztiz ados. Pixkat gero pentsatu dut eta egia da, euskara dela parte bat, baina ez dela inbeste, ikusi behar dugula ez da inbeste eduki bezala ez, euskal musika, ezik eta ze musika, eta musika horrek dauzkan ezaugarri guztiak, bai. Bale, honekin itxiko dugu mai ingurua, eta itxe aurretik galdetzea norbaitek galderarik, ekarpenik edo bestelakorik duen, bestela orain asmoa zen taldetxoetan batxe eta, baina ikusirik bertaratu garenak eta proposamena da tortilla batzuk ditugu eta edateko ere zerbait eta horren bueltan pizkate hitz egin eta ondoren txikiren emanaldiari bide ematea. Eta hori eskerrik asko guztiagatik.